Mundua bukatzera doa. Ez nuen hori esan nahi? Eta zer esan nahi zenuen, ez naizela gai eskolaraino bakarrik joateko? A ber, ez da naizelako fidatzen. Baina, harrituta zaude oraindik ez dudalako bat ere liatu, ezta? Ez, zugan konfidanza osoa daukat. Ba, segi fidatzen, agur! Baina... Aio! Aizu, barkatu baina, ze ordu da? Goizegi, Ta zehatzago. 8:00. Goizeko 8:00. Bai, dantzatzeko ordurik onena. Ez alduzu uste. Bale, ez izan creepya, Egia zan bai, Baina zer? Errepideren erdian! Zertan ari zinen pentsatzen? Ez dakit zer pasa den, ni. Uste nuen aldatu egin zinela. Eta aldatu naiz, gutxo gora bera. Esan dizut ez dakidela. Zuzendariak ere kontuak eskatu dizkit. Ordena publikoa alteratu izanagatik ertzaintzaren 2 patruila bertaratu ziren. Botikak kalte egin dizula esan behar izan diot, kaleratu ezaitzaten. Baina ze botika! Hoixe jakinen nukenik. Ze hitzak eman behar nion. Nik ezin du gehiago, Marin. Kaldera bat egingo dizut. Eta egia esaten nahi dut. Drogak hartzen ari zara. Zer? Esan egia. Bai. Eta Sony Angels ilegalen salmenta kontrolatzen duen gazte delinkuenten talde bat ere sortu dut. Zurekin ezin da serie hitz egin. Kalean dantzan ari zen gazte batek eragin du banketxe bateko lapurreta saihestu ahal izateko nahikoa polizia ez izatea. Ikusten, angelurik honen hartu nuen. Bide, orain amona zarraren pauso egingo digu. Ara, gure dantzari favoritoa. Ez duzu bat ere merezi. Nik lortuko dut zu kanporatzea. Salatu egingo zaitut. Bedak salatu barko zintuzke. Bedat azparre egiteko egin duzu bidea. Zenbat urte dituzu? Oian, ni? Bakizu zer, agian ez bazinen hain gaiztoa izango, benetazko lagunak izango zenituzke. Eta ez zure populartasunagatik jarraitzen zaituen grupia. Haizu, noiz bai, dantza klasetxo bat eman barko diazu, ez? Bai, nahi duzunean. Elkarrekin jarritzen dugu, ez? Oian! Oi! Ikusi duzu, Ez zen nahiko garbi geratu ez genuen atentziori deitu behar. Nahi dudan azkenengo gauza atentzioa deitzea benetan. Ez naiz ez da gogoratzen zer gertatu den. Zer da gogoratzen duzun lehenengo gauza? Ba, poliziaren bronka eta hau nuela gainean. Kakazarra. Hipnotiza bat da. Baina galdera da, zergatik hipnotizatu zintuen zu. Ta dantza hain gaizki egina dazteko. Nik horrela dantzatzen dut, Ta nabaritzen da klaseak hartu dituztuna. Iritzu bat da. Begira, zer jaso dudan gaur goizean. Poesia errezitaldi baterako sarrerak. Haze dibertsioa. Begiratu ondo. Neskak, uste dut badakidala zergatik hipnotizatu zuen idituk Mari.
Beste behin ere kaleko istilu batek ahalbidetu du banketxe batean lapurreta egin ahal izatea. Aste honetan 3. gertatu da eta Distrakzioa besterik etzenean. Geldiarazi egin behar du. Horretarako gauza bakarra egin dezakegu. Goazen poesia entzutera. Emakume, eme eta kume. Emearen gandik erditzen den kumea. Bai, horixe da, emakumea. Hilero odoluztu egiten dena. Bana freska garbila. Emakumea. Gauero etxera joateko laguntza behar duena. Emakumea. Bi freskagarri, mesedez. Ez duzu nahiago sorgin zalda? Ze kristo egiten duzu zuek hemen. Kontratatu egin naute. Eta zure azala? Hemen denok ematen du gordinak. Ez dakit konbentzitzen hauen, Ai, mesedez, ez zaitez Karmeli izan? Ez zaitez divertitu, ez jarri lehen lerroan, eizatu zorginak. Ikusi egingo zaituzte. Keba, hemen jende guztia dago Uste dutenei aurre egiten diena. lanpetuta. Pentsat freskagarriak doainik aterako zaizkigu. Ez, nik komisioa nahi dut. Ze horpegia zurea. Egin favore bat, ireki begiak ikertzen ari gara. Itxu batekin doana. Itxurakeriagatik, 80-60 gorputz patroi aretan atxiloturik bizirena. Barkatu. Berri! Eta hortxe aurkitu nuen. Txirrista batean. Zure barruko aurrarekin konektatzea nahiko zuen. Zer dago goratzen duzun azkeneko gauza? Ba, rezitala, luma beltz bat, Bueno, behintzen konfirmatu dugu editu bat tabernan zegoela. bai, eta ni hipnotizatzea ze erreza den ere konfirmatu dugu. Mari, ez da zure kulpa. Intimitatea lapurtu izan balitate bezala da. Eta zuri ez nizun ezan begiak ondo irekitzeko? Despistatu egin nintzen. Errezitala superinteresgarri zegoen. Bueltatu eta errapatu egin behar dugu. Ez, beti berdina esate dizut. Lehenengo egoera aztertu behar da. Eta klase eman behar daukat. Ez egin eser ni bueltatu arte. Eta ezer da ezer. Nik joan beharko nuke. Jontzu, ikertu tabernan eta ea zer aurkitzen duzun. Irene, begiratu berriz grimoriumean. Arazoen bat? Iditxu, ireltxo edo ieltxu. Nola irabazten zaion, jakin nahi dute zeintzu diren bere sorti euskal abizenak. Sugestio gaitasuna... Mendizaleak gauean... Ah, hemen dago! Bale. Kutun bat behar dugu. Amuleto magiko bat bezala da. Ez dakidana da nondik aterako dugu. Ez dut uste hau ideia ona denik. Zergatik ez. Ba, hemendik atera zelako gizotxoaren konjuroa. Ba horrek esan nahi du bere magia benetakoa dela. Kaixo. Zerbaitetan lagundu dezaket? Kutun anti-hipnotiko bat ari gara bilatzen. Zelako segurtasuna? Gustatzen zait. Banik... Hau daukat. Anbotoko ur bedeinkatua. Bilatzen ari zareten babesa. Seguro, Lurdeseko bezala. Anbotoko boterea zalantzan jartzen ari zara? Ui! Orain bera babestuta dago. Zuk ere babesa nahiko bazenu, beste pote bat erosi beharko zenuke. Ez dugu esan honegatik ordainduko dugunik, Eta gutxiago bikoitza ordainduko dizugunik. Ui, eseptiko bat.
Tonto aurpegia ikusi didazu edo zer? Erakutsiko dizut. Ura begiratu gorde gogoan, entzun ahotsa segi ondoan. Zure gorputzak amore emango du, zure gogoak nahi duenean. Ezerk ez zaitu lotzen, ez, nik nahi dudana, besterik ez. Eta orain, oio bat zara. Benetan, ur hori zure hipnosi gaitasuna bezain magikoa bada, jai daukagu. Baina ez dugu esan urak berez babestu egiten duela. Baina... Ui! Saberandu den, izteko ordu aldu da neskak. Itzi, nola itzi? Ite, isa, itzi. Agur! Agur, agur! Biharko pasako zaio. Ez zirako asko jota. Zer egin duzu oraingoan? Zerbait egin behar nuen edo? Bai, beti. Ondo dago? Bai, zerbaitetan jolasten ari da. Bale, iditura bueltatu. Bai, hori da. Zer egingo dugu horrekin? Bueno, lehenengo jakin barko genukena da... Baina, nahi duguna bada, egoera horretatik pertsona bat atera... Ba, modu ezberdina daude. Eta zein litzateke egokiena? Bai, baliteke hipnotizatu izana? Ez esan. Edantza zuena, hobeto sentituko zara. Mel, badakit zer esango didazun, baina... Barkatu, uste dut oraindik ez zaidala pasa. Jontzu da. Jontzu, ez daukagu... Zuen tortzea behar du laguntzeko, lokala izten, bai? Badakizu zen, bakarrik nago. Ja, hobeto pentsatu, freskagarri batera gonbidatzen nauzun urrengo aldian. Nire azal, berdetxoagatik zein egiten dizut. Etortzen ez bazara, ez dizudala berriz hitz egingo. Baina zure azala? Ados. Orain zenua. Jontzu arriskoan dago. Idituan? Bai. Eta nire errua da, nik eskatu nion ikertzera joateko. Ados, baina oraingoan nire modura egingo du. Aldiz totxoak. Beti arazoak ematen. Begira, tio, benetan. Poltsa ikusi izan ez banu bezala egingo dut. Esan nahi dut, ze poltsa, bai? Hau dena legala da. Gainera, poesiak diru asko ematen du. Iso! Zergatik ez dago zure laguna hemen? Bueno, eske agenda superestua dauka, bai. Zure laguntxoak distraitu besterik ez zuen egin behar, baina ez. Kuskusatzera etorri bartzen, ez da? Ke ba, freskagarri bat nahi zuen bakarrik. Zu ez zara dantzaria. Ez, Ni mareatu nahian ala zer? lasaitu egin beharko zenuke. Irene maja, saldi horrek noizbait, lasaitu egin du norbait. Ni lasaitu zer? Ikusten, Irene. Agian, zuk lasaitu beharko zenuke. Lasaitu egin beharko nuke. Eseri egin beharko zenuke. Eseri egin beharko nuke. Ona begiratu beharko zenuke.
Zergatik dago Ollasko erreusaina? Eskerrik asko, Pitxi. Osagai bakarra falta zaizu. Zaizu? Falta zaigu, aizpa. Eta zuek lortuko duzue.